Zizelkariak dokumentalak Euskal Herriko periferiak erdigunera ekarriko ditu. Euskal Herriko 6 ertzetan hainbat arlotan borrokan ari diren 6 gazteri ahotsa emateko xedez. Topatu proiektu komunikatiboaren proiektu bat da eta momentu honetan produkzio lanetan ari dira. Dauzkaten helburuez hitz egin dugu Garazi Konderekin. Gure eguneroko jardunean topatun eta abar, garrantzi handia ematen geniola edo asko ematen geniola ahotsa erdigunea deitu izan diogun lekuei, bai Gipuzkoako gazte mugimenduei, Bizkaikoei, pixka bat Euskal Herriko erdigunean daudenei, baino askotan gazte mugimendu horiek zeukaten nolakotasunagatik, ez, agian gauza oso txikiak ziren edo zeukaten nolakotasun horregatik askotan ez ginela ahotsik ematen, ez, pixkat periferia geografikoetako gazte mugimenduei eta gazteei, ez, eta orduan nahi izan duguna edo helburua izan da pixka bat gazte mugimendu hauei aitortza bat ematea eta gazte hauen errealitatea bildu, errealitatea mugimenduak borrokak eta ametsak biltzea, ez? Feminismoak asko erakutsi digu periferiak erdigunera ekartzeari buruz, ez? Pixka bat hortik hartutako kontzeptu bat da, baina hasieratik ikusi genuen lantaldea osatu eta berehala horren inguruko ulerkera oso desberdinak egon daitezkeela, ez? Badaudela periferia fisikoak edo geografikoak, baina badaudela periferia identitarioak, badaudela askotariko erdigune periferia diktomia hori eremu askotan ematen dela, ez? Bilatu dugu oso jende konkretua eta gazte konkretu batzuk bilatu ditugu, ez? Proiektu batez azaltzea baino gehiago, pixka bat pertsona horien errealitateaz, baita borrokaz edo gazte mugimenduaz, baina baita ere beraien ametsaz, mundu bat Euskal Herria ikusteko moduaz, ez? Hartzailea gehiago kokatzen dugu Euskal Herrian, azkenean lortu nahi dugun helburua bada alde batetik aipatu bezala ahotsa ematea eta aitortza hori ematea periferietakoei, baina baita erdigune kontsideratzen dugun edo hiri handitako jendeari eta abar pentsatu araztea ere, ez? Zer nola harremantzen diren periferia horietako gazteekin eta nola ematen diren sinergia horiek, ez? Orduan, pixkat, hor bi helburu horiek ikusten dizkiogu dokumentalari, ez? Gu geue lantaldea nahiko erdiguneko jendeak osatzen dugu, orduan, hor ere aurkitu ditugu kontraesanak, ez? Egiterako momentuan, eta guk ere ikasketa prozesu luzea izan da urte honetan egin duguna, ez? Bai elkarrizketak programatzetik, galderak eta gero aurkitzea realitatea eta hor sortu denarekin asko ikasi dugu. Orain crowdfundinga jarri dugu martxan dokumentala finantzatzeko, batez ere produkzio gastuetara bideratua eta espero dugu Durangoko azokarako ja prest egotea. Nahi duenak bertan ekarpena egin dezake eta Durangoko azokarako jaso ahal izango du dokumentala eta dokumentalarekin batera ekarpenaren araberako sari desberdinak jasoko ditu, ez? Oregarri bat, kamisetak, laminak eta bestelako gauzakin.